Diagnostiko bat egiten badugu, ba, ikusten den lehen gauza, honik aipatuko nuken lehen gauza da jabegoa. Da jabegoaren kultura sartu egin digutela ba, ADN-ean, segurazki frankismotik datorren gauza bat da, bereziki hego Euskal Herrian daukagu jabegoaren kultura hori, baina nik uste azken 30 urtetan ere egiten diren etxebizitza politika publikoak oinarrituta daudela egin handi batean jabegoaren kultura horretan jarraitzean. Eta beraz, bueno, uste dugu ba, hori nolabait irauli behar dela. Eta ez da irauli behar EH Bilduk nahi duelako, baizik eta aldaketa bat ondelako gizartean oso handia, ba, 2008-an, 2009-an estanda egin zuenetik adreiluaren burbuilak, ba, etxebizitzaren eskaera asko aldatu da. 2010-ean Etxebiden izena emanda zuten eskatzaileen artean, ba, erdiak eskatzen zuen jabegoan erostea etxe bat, eta beste erdiak alokairuan, baina gaur egun 2024 honetan 80%ak eskatzen du alokairua. Beraz hor, aldaketa handi bat da, eta gure etxebizitza politika publikoek horri erantzun behar diote. Segurazki ez dut egingo kontzientziagatik, nahi dutelako alokairua bat batean, ba, izango da, hipoteka bat lortzeko enplegu iraunkor bat behar duzulako, eta segurazki ba, zailtasunak izango dituzte finantzazioa lortzeko, baina hala ere eskaria hor dago eta behar gehien duten pertsonek ba, pertsonek hor eskatzen dute etxebizitzak egotea alokairuan. Esatea eskatzaileak oraintxe bertan, aipatzen ari nahi zen eskatzaileak Etxebideren zerrendatan, 80% hori aipatzen nuena, eskatzen dutela alokairu publikoko etxeak, alegia alokairu babestuko etxeak. Alokairu babestuko etxeak dira etxe horiek zeinetan ez duzun ordaintzen zure soldataren 90%-a baino gehiago. Beraz, hori da alokairu publikoa esaten dugunean etxe horiei buruz ari gara. Eskatzaileak oraintxe bertan Etxebideren zerrendan 79.000 pertsona dira. Errekor historikoan dago alokairu publikoaren eskatzaile kopurua, eta beraz, uste dugu ba, oso ondo islatzen duela datu horrek zer nolako egoeran gauden. Beraz, gure politikek ba, horri erantzun behar diote nahita ez. Zenbat etxe daude parke publikoan 79.000 eskatzaile hoiei erantzun emateko? Ba, oraintxe bertan, alokairu babestuko parke publikoak ez du gainditzen 27.000 etxe bizitzen kopurua. 27.000 gainera barne hartuz bizigune programan daudenak. Bizigune programan egongo dira 7.000 etxe bizitza gutxi gora bera, are gehiago daude. Horrek esan nahi du, bizigune programa da, bueno, Jaurlaritzak daukan programa publiko bat etxe hutsak kaptatzeko eta alokairu babestuan jartzeko, baino pribatuenak dira, partikularrenak dira, eta beraz, orain daude 7.000, baino behar bada bi urte barru, egon daitezke 500 gehiago edo 2.000 gutxiago. Beraz hor, kopurua oso gutxi da, 27.000 konparatuta, Etxebideren zerrendan dauden 79.000 horietarako, eta bueno, ba, matematika asko ez da jakin behar hor jakiteko arazo bat daukagula, ezta? Gainera horri gehitu behar zaio prezioen igoera. Aipatu da orain, baino azken 5 urtetan, ba, 120 inguru igo dira alokairuak, eta ba, egoera nahiko eutxiezina bilakatzen ari da, bereziki hiriburuetan, ba, oraintxe bertan Jaurlaritzak area tensionatuen, bueno, karira atera ditu zenbait dokumento eta eguneratu ditu datu hauek, eta ikusten da bereziki hiriburuetan eta haien inguruko udalerrietan, ba, egoera oso larria dela, eta alokairuen prezioak ere maksimo historikoetan daude pasaden udatik. Gasteiz da hiriburu merkena, baina bertan ja igaro dira 11 € metro kuadroaren prezioa. Bilboko eta Donostiakoak ba, askoz altuagoak dira, eta ez bakarrik hori, jendeak egin behar duen esfortzua, alegia erlazioa kobratzen duena eta etxe bizitzan bideratu behar duena, ordaindu behar duena, ba, gero eta handiagoa da, eta horrexegatik esan du Jaurlaritzak, ba, oraintxe bertan daudela 41 edo inguru udalerri non area tensionatu izendatu daitekeen, zeren esfortzu hori 130%-koa baino handiagoa da. Bai Gasteizen, bai Bilbon eta bai Donostian esan berri dute erlazio hori gainditu dela. Beraz, hor, bueno, ukateratzen dugun ondorioa da, batez ere, alokairu gehiago behar dugula,
bereziki babes publikokoa eta alokairu merkeagoa behar dugula. Beraz, hor, interbenitu egin behar da, orain esan den bezala, eraitzek esan duen bezala, baita ere presioaren, etxibizitzaren merkatuan, presioak merkatzeko. Eta guke horretarako, aurkezten dizuegu, ba, dekalogo bat, bost neurri, alokairu babestuaren eskaintza handitzeko eta beste bost neurri ba, presioak mugatzeko eta are jeisteko. Eskaintza handitzeko lehendabiziz hitz egin beharko litzateke dagoena eraberritzeaz. Ikuspegi ekologiko batetik ere gure ustez konsumitzea lurzoru gehiago etxebizitza berriak egiteko, bueno, aukera bat da, baina saiatu beharko ginateke lehenik beste aukera batzuk astatzen eta hoien artean egon daiteke densifikatzea jada urbanizatuta dagoena eta noski eraberritzea. Eraberritzean diru publiko gehiago sartu behar da. Orain arte sartzen ari dena ez da nahikoa. Diru laguntzak beharrezkoak dira, hori ematen da, baino segurazki bestelako politikak egin beharko lirateke, ba, etxe hutsak edo hondakinetan dauden eraikinak erosten eta alokairu merkean jartzen, edo baita ere mailegu kualifikatuak ematen. Katalunian esate baterako, Kataluniako finantza institutuak ematen ditu mailegu kualifikatuak eraberritzetarako, eta hemengo Euskal Finantza Institutuak ez du bide hori tanteatu nahi. Ari da gehiago pentsatzen enpresetan. Gure ustez, hori kendu gabe, ba, zabaldu egin beharko litzateke, bueno, laguntza lerro hori, ba, baita ere eraberritzetan etxe bizitza gehiago lortzeko. Etxe hutsak mugiaraztea noski. Gure ustez, ba, etxe guztiek izan behar dute bizilagun bat, eta zentzu horretan, ba, beti aipatzen dugu beharko dela azenarioa eta makila, ez da, alegia, neurri pizgarriak eta neurri zigortzaileak. Neurri pizgarriak izan daitezke bizigune bezalako programa bat, kaptatzen dituena etxe hutsak bizigunen, dakizuenez, ba, lehen esan dudan bezala, 90%-a baino ez dute ordaintzen maizterrek, haien soldataren 90%-a baino gehiago, batez bestekoa 300-350 eurotan dago, hilean ordaintzen dutena, baino jabeek kobratzen dute 700-750 euro, eta ezberdintasunak denon artean ordaintzen dugu. Bueno, da pizgarri bat, gainera jabeari seguridade bat ematen diona, 6 urtetan alokairuan izango duela, eta edozein akats baldin badago etxean, Jaurlaritzak konponduko dio. Neurri, segurazki, bizigunen ere gehiago sakondu egin behar da, eta hobekuntzak badaude, guk badauzkagu, akaso ez da orain momentua zerrendatzeko, baina horrekin batera uste dugu baitare behar dela neurri zigortzaileak, eta hoien artean egon daiteke IBI-aren errekargoa, ba, esate baterako hemen Donostian, okerrez banago duela gutxi aprobatu da EH Bilduren ekimenez 150%-eko ehunekoa jartzea, ba, uda honetan ikusiko dira lehen aldiz faktura horiek. Helburua ez da rekaudatzea, helburua da bultzatzea utxik daukaten, etxeak utxik daukaten personak, ba, bueno, mugitzea etxe horiek merkatura. Eta alba da alokairu publikoko merkatura. Eta bestetik etxe hutsen kanona dago. Jaurlaritzari EAJ eta PSE-ri kostatu egin zaie 6 urte garatzea dekreto bat etxe hutsak mobilizatzeko, segurazki zerikusi handia izango du EAJ-ak etxe bizitza legearen kontra bozkatu zuela 2015-ean, eta atera duenean ere pasadie marroi guztia udalerriei. Orain, udalerriek ez dute jaso inolako laguntza teknikorik, inolako laguntza ekonomikorik, eta uste dugu horre ere lan asko dagola egiteko. Etxe merkeak lehentasunez erostea ere proposatzen dugu, eta bereziki babes publikoko etxe bizitzak. Babes publikoko etxe bizitzek daukate tanteo eta retrakto deitzen den eskubide bat atzean, salerosketa bat dagoen bakoitzean, eskatu egin behar zaio baimena Jaurlaritzari, eta Jaurlaritzak sistematikoki uko egiten dio erosteari etxe horiek. Gure ustez interesgarria da urtean aurrekontuaren arabera, ba, bideratzea X milioi, ba, erostera zenbait etxe bizitza, Jaurlaritzaren edo administrazio publikoaren, udalerriaren ere esku izan daitezke, eta ondoren jartzeko alokairu publikoan. Horretarako proposatu dugu legealdi honetan lege bat, legebiltzarrean, eta bueno, bertan bera edo kontrako bozka jaso genuen EAJ eta PSE-ren gandik, hain zuzen ere esaten dutelako, badagoela herritar askok nahi duela babes publikoko etxeak erosi. Beraz, lehen aipatu dudan jabegoaren kultura jarraitzen dute sustatzen. Gure ustez hau, bueno, bide interesgarria izan daiteke, etxe bizitza batzuk gehiago gehitzeko parke publikoan. Hirigintzatik ere alokairua sustatu daiteke eta sustatu beharko litzateke. Oraintxe bertan hirigintza plan bat egiten denean,
zehazten da, ba, etxeak ze tipologiakoak izango diren, unifamiliarrak, kolektiboak, esaten da baitare ea libreak ala babes publikokoak izango diren, baina ez da esaten nola merkaturatuko diren, ea merkaturatuko diren alokairuan edo jabegoan. Gure ustez, babes publikoko etxeak gutxienez zehaztu egin daiteke hirigintzatik bertatik nola merkaturatuko diren, eta uste dugu minimo bat joan beharko litzatekeela hirigintzara, eta kokatzen dugu erdian. Horretarako ere lege bat proposatu genuen aurten legealdi honetan, eta EAJak eta PSek ba, atzera bota zuten. Baina hor ere lana handia egin liteke. Eta azken neurria eskaintzan ditzeko izan liteke elkarlan publiko-pribatu berri bat ezarri, baldintza garrantzitsu batekin izango zena, etxebizitzak administrazio publikoaren esku egotea. Oraintxe bertan eta aspalditik Jaurlaritzari da diru laguntza batzuk ematen, etxebizitzak promotorek jar ditzaten alokairu eskuragarrian, ez da ez babestua, ez librea, da tarteko zerbait. Oraintxe bertan esate baterako Jaurlaritzak ematen ditu 18.000 euro promotore bati haien etxe bat alokairuan jartzeagatik 20 urte, baina arazotxo bat dago eta da 20 urte horiek pasatzen direla. Hori gertatu da esate baterako Errenterian promozio batean 15 urte horiek pasa zirela eta gero ba bertan bizi diren familiekin komeriak daudela. Beraz, uste dugu elkarlan publiko-pribatua garrantzitsua izan daitekela, baina mantentzea jabego publikoa uste dugu gako izan beharko litzatekela. Eta prezioa jisteko lehen neurrian oski, ba, bolo-bolo dabilen gaia izango zen lehenetarikoa, area tensionatuak inzendatzea eta erreferentziazko prezio indizeen sistemak ezartzea. Oraintxe bertan Espainiak argitaratu du erreferentziazko prezio sistema berria, baina salbuetsi gaitu, EAE eta Nafarroako Foru Erkidegoa ez dago barruan, gure foru izaera bereziagatik, beraz lan hori egiteko dago eta egin beharko genuke. Area tensionatuekin ere, ba, komeriak dauzkagu. Hori ere Errenteria aipatu behar da, ba, bueno, aitzindariak izaten ari zaretelako, eta zentzu horretan, bueno, ba, salatzea baita ere ze joko bikoitza eramaten ari diren EAJ eta PSE-etik, ez da, orain jarri duten elegiteagatik, konstituzionalean, esaten dute gure eskumenen urraketa dagoela, baina egiazki esan nahi dutena da ez dutela alokairua mugatu nahi, eta bueno, ikusiko dugu nola bukatzen duen honek, baina borondate politikoa behar da alokairuak mugatzeko, eta uste dugu guk egingo dugula gobernatzen dugun udalerrietan, eta Jaurlaritzatik ere bai. Espekulazioa gerarazi behar da, espekulazioa eta bereziki azken urteetan ikusten ari garen putre funtsen, bueno, agerpena, oso gogor sartzen ari direla alokairuaren merkatuan. Erosten dituzte etxebizitza paketea handiak, merke, gero revalorizatzen saiatzen dira, alokairuak igoz, hemen oso ondo ezagutzen duzu Donostian, ba, Azorak nola erosi zuen inmobiliaria bat, gero 123ko alokairuaren igoerak planteatu dituen, jendeak utzi behar ditu etxeak, eta gero saiatzen da saltzen beste funts bati prezio gehiagogatik. Beraz hor, espekulazio hutsa dago, eta hori gerarazi behar da. Guk ere saiatu gara guere legealdi honetan lege bat eta anteotarretraktuaren lege bat sakontzea eskubide horretan putre funtsak gerarazteko, baina hori ere, bueno, gelditu da. Espekulazioa dio danean ere, aipatu nahi nuke, hirigintza epeena. Promotore askok, putre funtseak ez direnak ere, saiatzen dira arautzen edo erregulatzen ze erritmotan urbanizatzen eta eraikitzen den, eta hori herri askotan espekulatzea da. Eta gogorazi behar zaie, hirigintza plazoak, hirigintza epeak betetzea ere bueno, planen parte dela, eta segurazki hor aldaketaren bat egin beharko litzateke lurzoruaren legean hori gehiago blindatzeko eta tresna gehiago eskaintzeko horren aurka. Pisu turistikoen muga, aipatu du Eraitzek lehen, eta gako ere litzateke bai eskaintzan ditzeko eta baita prezioak jaitsi arazteko. Azken finean, alokairu momentaneo, unean uneko alokairu hauek jaten dute alokairu iraunkorren eskaintzatik, eta beraz, bueno, arazoak dauden lekuetan ba, mugatu behar dira, kostaldeko herrietan, hiriburuetako zentroetan, hor arazoak daude, eta beraz, hoien aurka, bueno, edo hoien aurka baino arautu egin behar dira arazoak dauden lekuetan, badirudi plan orokorretan arautzea izan daitekela bideetako bat, ba, Zumaian bertan, ari gara, adibidez, oraintxe bertan aprobatu da plan orokorrean aldaketa bat zera muga horri begira, eta uste dugu hor gehiago sakondu behar dugula.
Baita ere, aipatu nahi nuke alor honetan Gelakako alokairuaren fenomenoa gehiagora doana, saiatu egin gara baita ere legebiltzarrean, bueno, ba, proposatzen kontrola gutxienez, jakitea zen mailako fenomenoa den, eta hori ere ba, ez dute egin nahi izan EAJ eta PSE-etik. Fiskalidadea klabea izan daiteke, eta oraintxe bertan daukagun fiskalidadean ere jabegoaren kultura sustatzen da. Ze oraintxe bertan 312.000 milioi euro errekaudatzeari uzten diogu etxe bizitza bat erostearen truke dauden desgrabazioengatik. EAE da Espainiar Estatu osoan desgrabazioak egiten dituena etxe bat erostearen truke. Da autonomia bakarra hori egiten duena. Behar bada hori ezin da kendu egun batetik bestera, baina nik uste hasi beharko ginatekeela ja hitz egiten, ba, ea hori mugatu daitekeen, edo txikitu, edo epe luze batera begira, edo ertain batera begira, ba, murriztu, ezta. Eta fiskalidadea jarraitu beharko dugu alokairuan erabiltzen, gaur egun alokairuan dagoenari desgrabatzen zaio, baina segurazki jabeari ere fiskalidade mota bat esar zitekeen prezio eskuragarrietan alokatu zedin bultzatzeko. Berriz ere pizgarriekin eta zigorrekin jokatuz, referentziazko prezioen indize hoien arabera, ba, hoien barnean alokatzen dienei behar bada pizgarriak eman dakizkieke, eta hortik gora alokatzen dutenei zigorrak. Hor, horrela esan da oso erreza dirudi, segurazki ez da izango hain erraza, baina hortik jo beharko genuke, eta guk gutxienez borondatea daukagu fiskalidadean ere eragiteko zea presioak jaitsi arazteko. Eta azkenik aipatu behar da prestazioen sistema gainditu beharko genukeela. Lehen esan dugu, ba, 69.000 pertsona daudela Etxebiden alokairu publikoko etxebizitza bat eskatzen, hoientzat bakarrik daude 27.000 etxebizitza, gainera okupatuta daude, jendea dago bizitzen barruan, beraz zenbakiek ez dute ematen. Ezin zaie gauzatu etxebizitza eskubide subjektiboa, naiz eta legez 2015-etik hori existitu, ezta? Zer egiten du Jaurlaritzak orduan kasu gehienetan? Ba, etxebizitza bat ez daukanez, etxebizitza eskubide subjektiboa gauzatzeko, ematen zaie diru bat, hilabetero, oraintxe bertan 300 euro dira, ordaintzeko alokairu bat merkatu librean. Gutxi gora bera 40.000 pertsona daude prestazio ezberdinak jasotzen, etxebizitza prestazio ekonomikoa, hemen aipatu dira Emantzipa edo Gaztelagun, badaude udal mailako AESak ere alokairuak ordaintzeko, horiek guztiek, bueno, 40.000 pertsonari ematen zaizkie, bider 300 euro dira 144 milioi euro urtean, ba, administrazio publikoak ordaintzen dituena eta doazenak zuzenean jabe pribatuen eskuetara. Eta horrekin ere merkatua berotzen ari gara. Alegia, prezioak igo arazten ari gara, ze jabe askok badakite maizterrek diru laguntza hori jasotzen dutela. Beraz, prestazioen sistema ere gainditzea gako izan daiteke, eta hori gainditzeko eskaintza handitu behar da, eta etxebizitza eskubide subjektiboa gauzatu behar da. Hori da gure helburua, herritar guztiek izatea etxebizitza duin eta eskuragarri bat, eta ba, horretarako borrokatuko dugu.